Euskal Konfederazio elkartea laurogeita hamabostean sortu da, eta Ipar Euskal Herrian arlo desberdinetan Euskararen alde ari diren elkarteak federatzen ditu. Bere eginkizun nagusia da hizkuntza politikotan positiboki eragiten entxeatzea, bai Euskal Herri mailan, Euskal Konfederazioa EPko aholku batzordeko kide da, baita ere Garapen Kontseiluko zuzendaritzak kide, baita ere Frantzia mailan, beraz bretoindar, oksitandar, korsikar eta bestelakoekin elkarlan bat eramanez, frantses lege kuadroa hobetzeko asmoz. Eta sortu denetik garatu dituen lanen artean, 2012-2006 bat Eskual Konfederazioak erriko etxeen lan ildoa garatu du, eta helburua zen beraz eskolaren presentzia eta erabidera sustatzea eta garatzea erriko etxeetan. Eta lau urtez beraz 42 erriko etxek izenpetu dute hitzarmen bat Eskual Konfederazioarekin. Nik ordezkatzen dut Euskararen gizarte erakundeen kontseilua. Kontseilua sortu zen 1987an eta jarduten du Euskararen eremu osoan, Euskalegi osoan, eta biltzen ditu Euskararen inguruan lan egiten duten 30 bat bazkide, sektore guztietakoak, izan hezkuntza, formakuntza, edabideak, aisialdia. Eta kontseiluaren helburua da euskararen normalizazioa, eran nahi baita euskara galbidean den hizkuntza izatetik pasatzea zera normaltasun osoz hitz egiten den hizkuntza batera. Eta horretarako kontseilua zentratzen da, oinarri gisa hartzen ditu norberak dituen hizkuntza eskubideak hainbat nazioarteko itunetan aitortzen direnak. Eta hortarako sortu du hizkuntza eskubideen behatokia, herritarren hizkuntzen babesteko. EPEren sortzearekin 2004an lehen aldiz hizkuntza politika publikoa hasi da egituratzen Ipar Euskal Herrian. Ez da antzi behar, lehenagotik ere, hamarkada luzeetan Euskalgintzako elkarteak, beraz elkarteak eraman dutera, beraz Euskara arlo desberdinetan garatzeko lan hori. Bai erakaskuntzan, edabide mailan, helduen erakaskuntzan, material pedagogikoetan eta abar. Beraz, elkarte hauek dira gaur egun ere, egunerokotasunean Euskararekin direnak arlo desberdinetan, beraz hauek dakite gure ustez hobekien eskolaren beharrak arlo zoin diren. Beraz, zoin izan behar da eskolagintzaren jola hizkuntza politika publikoetan, beraz gure ustez elkarlanean haitu behar dira podere publikoekin, beren jola txikiz eta beren jola izan behar da beraz konzertazio lana egitea eta proposamen konkretuak egitea, hori da eskolagintzaren lana, jakinez biztan dena, gero eskolaren alde eginen dena edo ez dena egiten, erabaki politikoak direna eta beraz erabakitzaile politikoek erabakitzen dutela. Kontseilua berdin, entxeatzen da eragiten hizkuntzaren inguruko politika publikoetan eta entxeatzen da sekatzen erakunde publikoen implikazioa. Eta kontseiluaren zat, oinarria da hizkuntza politikoa izatea betik gorako prozesu bat. Baita eskualgintzaren behar konkretuetan oinarritua eta herritarrek duten euskaraz bizitzeko nahian oinarritua. Hizkuntza politika erankinkor bat lau zutabetan oinarritzen da. Beraz, lege kuadro egokia, baliabide humano eta finantzieroak egokia, ekintzen planifikazioa denboran eta biztan dena herritarren nahikeria ere hor izan behar da. Eta osagai bat edo ezinbesteko osagaia laun zutabe horietan eragiteko, bederen lehen hiruetan, da borontate politikoa. Borontate politikoa mail guztietan behar da. Adibidez, parlamentarien artean, frantses parlamentarien artean, borontate politiko bat behar da, hauek baitituzte legeak bozkatzen eta aplikarazten. Instituzio desberdinetan ere, adibidez estatuan, Akitanean edo departamentuan, hor ere behar da borontate politikoa, adibidez hauek, instituzioek, erabakitzen baitute zenbat diru eman EPRi bere hizkuntza politika gara dezan.
Eta hartzen badugu erriko etxe bat, adibidez, hor da biztanena erriko kontseilarien borontate politikoa behar da. Alde batetik erriko etxea eta erria engaiatzeko euskararen aldeko desmartxa batean, eta biztanena tokiko etxe hauek dira, hauek ere, budjetak bozkatzen dituztenak, beraz, erri mailako hizkuntza politika hori garatzeko. Beraz, borontate politikoa da gure ustez osagai nagusia eta ezinbesteko. Kontseiluaren ustez, oinarria da euskara dela berezko hizkuntza edo bertako hizkuntza, eta horren izenean izan behar duela hizkuntza ofiziala bere eremu osoan, gana baita eskualegi osoan. Eta bestalde hizkuntza gutxitua ere da euskara, eta hori hainbat nazioarteko ebazpenetan agertzen da. Eta hortarako gutxitua baita izan behar du lehentasunezko trataera bat eskaini behar zaio. Eta hori egiten da diskriminazio positibo neurriak aplikatuz, parekidetasunaren tzat egiten den bezala, emaztea eta gizonaren arteko parekidetasunaren tzat egiten den bezala. Euskararen erakunde publikoak martxan ezarri du bere hizkuntza politika proiektua 2006an, eta gure ustez, antzimendu nagusia izan da lehen aldiz, lehen aipatu duten bezala, hizkuntza politika egituratzea Ipar Euskal Herrian. Konkretoki egin diren antzimenduak begiratzen baditugu, aipatzen dugu adibidez haurtzaindegietan egin den lana, edo Euskara Ipar Euskal Herriko soko guztietan garatzeko eta sustatzeko egina izan den lana, beraz Euskara teknikarien xarea montatuz adibidez. Beraz, hauek dira antzinamendu handiak eta ukazienak dira. Gero gu, Euskal Konfederaziotik azpimarratzen duguna da gaur egungo hizkuntza politika, epe garatzen duena bere mugetara eta jatu dela, zer gaitik, alde batetik lehen aipatu bezala legekoa droa ez baita egokia, eta bestetik ere baliabideak, bereziki diru baliabideak, hainitzez eskasak bai dira, zinez euskarak behar dituen beharri begira. Bai, kontseiluaren ustez ere dudarik gabe aintzin pauso anitz eman dira EEP garatu denetik, gutienez 2010 arte, gero, jandezakegu, badela ahiskua ikusten dugu nolabait egoera bilakaera baiko hori gelditzea, egun batez. Ohartzen ari gira, zentratu girela hainitz euskararen transmisioan, hezkuntzaren bidez, formakuntzaren bidez, eta ohartzen gira euskalagi osoan funtsean, eskaz dela euskararen erabilera. Eta hor, uste dugu eragile publikoek badutela erantzukizun bat espazioak eta baliabideak ornitzeko egitarrek euskara erabili izan dezaten. Jakin behar da, kontseiluak garatu zuela metodo bat, lagunalde metodoa, eta dokumentazio batean bildu genituen iparraldeko herriko etxeetan hartzen diren neurri ausartenak hizkuntza politikan, izan formakuntzan, hezkuntzan, seinaletikan edo eta abar. Eta ohartu ginen, beti ere legea urratu gabe, legearen baitan egin ziteken guztia eginez, eta ohartu gira ez dela aski euskara normalizatua izaiteko iparraldean. Orduan noski utxunea da lege babesa, adibide konkretu baten emaiteko egiten ziren garatu zen familia liburuzka elebidunezkoa, eta bat batean izan zen auzi bat Bretanian, zeinetan zalantzan jarri zen familia liburuzka elebidunez egiteko aukera. Geroztik baieztatua izan da egiten altzela, baina olako auzi batek bat batean sortu du zalantza bat eta herriko etxek ez egiten gehiago egin zitekeen ala ez. Eta hor ikusten dugu konkretuki egiten zen praktika bat ahulezian jartzen dela lege babes eskasagatik. Halere espero dugu Ipar Euskal Herriak bizi duen momento historiko honetan, balioko duela iparraldeko hautetxe guztiak hau batez beren eskuararekiko engaiamendua adierazteko.
Ikusi dugun bezala, Euskaren alde hainitz egin da. Astapen metean Euskal Gintzak eramaten zuen beraz Euskara garatzeko lan hori. Eta azken urte hauetan ere, politikoak kontzientziatu dira eta podere publikoak ere hasi dira sartzen hortan. Beraz, dudarik ez gauza hainitz egin dira Euskaren alde, baina maloroski azken urteetan egindako inkesta soziolinguistikoek erakusten dutena da Ipar Euskal Herriak Euskara hiztunak segitzen dituela galtzen. Beraz, guretzat ez da fatalitaterik, hori argi da. Gure aldetik ere, Euskal Konfesionaletik prospektibak egin ditugu eta aiatu gira ondorio batetara da erritmo horretan segituz Ipar Euskal Herriak segituko dituera hiztunak galtzen. Beraz, erran bezala deus ez da galdua, ez da fatalitaterik, baina lehen erran dutan bezala beste hizkuntza politika batetarat pasa behar dugu. Eta beste hizkuntza politika bat, beraz, legekoadro egokiako batekin eta baliabide gehiagorekin. Eta guk espero dugu, heldu diren hilabeteetan, Ipar Euskal Herrian xutik ezerriko den herri elkargoarekin, beraz, jauzi hori, jauzi kualitatebo eta kuantitatibo hori hizkuntza politikan eramaten alko dela.